Guretzat oso importantea da, ze uste dugu horrela, honelako kanpaina bateko hanka guztiak ipintzen ditugula. Azken finean, zurrumurruen kanpaina honek, aukingo du eragin handiagoa do, eskazagoa, baina oso importantea dena da, azpitik, herritik, oinarritik, hasi dadila, eta hortik, astiro, zirimiri baten moduan, joan dadila, gizarte guztia, bustitzen, eta gizarte guztiari mezu oso simple bat bideratzen. Eta da, hobe dala elkarbizitza beste edozer konbibentzia sistema baino. Eta elkarbizitzarako oso importantea dela gauzak bere lekuan iztea. Ez gehikerietan sartu ez goitik, ez gauzak izkutatu. Hau da, azken finean, errealitateari kasu egiten badiogu, errealitate berak emango dizkigu datu importantenak, eta hori da gure asmoa.